Arizmendi, Arantzadi eta Txantxiku ikastolek Ziburuko Kaskarotenea ikastolari laguntzeko ekinbide berezia egin dute. Elkartasun krosa. Bergara, Aretxabaleta, Eskoriatza, Oñati eta Arrasateko 900 ikaslek hartu dute parte. Nere Alia Santxe izan da. Laida, pentsatzen dut sentimendu gazi-gozo bat eukiko ez dutela, batetik Euskal Herri osoaren babesa jasotzen aiziatelako, gaur bezalako keinuekin, eta bestetik, zuen egoera orain dilatza delako, ez da? Bai, egoera berezia da eta sentimenduak tartekatzen dira. Egia da egoera ez dela erresa, gutxienez momentuz badugu elektrizitatea bereskuratu dugu, beraz hori pozgarria da, baina egoera ez da hainbeste aintzinatu. Baina denbora berean ikusita gaur bizi dugun eguna, iaia pulu jauna eskertu nahi dut. Ze holako gauzak bizitza ez zaio edo nori tokatzen. Zenbat ikasle batu zareten gaurko egunean Ziburuko ikaslei laguntzeko, ez da? Bai, pila bat jende elkartu gare hemen, bai Arrasate, Oñati, Bergara eta inguruko beste herrialde batzutako bai jentia elkartu da hemen, eta nik uste dut benetan dala pozgarritxa olako egoera bat pasetan dauen umiei edo ikastola batei laguntzia, eta gu bai olako egoera baten egongo baginen, uste dut gustoko jakula bai laguntza bat jasotzia eta benetan merezi dagoela uste dut. Oso pozgarria da, guraso gaude oso unkituak eta oso egun politari gira pasatzen. Eta egiarra nolako egunak pasatzeak indarrak ematen dizkigu segitzeko bururaino. Ziburu!